Sistema cis heteropatriarkal, kapitalista, kolonial eta kapazitista honek forma berriak hartzen ditu uneoro bizirauten jarraitzeko. Sexu erasoen gorakada kezkagarria, indarkeria ekonomikoa, mugak eta irregularizazio egoerak, gorroto diskurtsoen gorakada, estigma soziala, indarkeria matxisten kasuen trataera bortitza komunikabidetan, zaintzen banaketa desorekatua, sare sozialetako misoginia eta jazarpen anonimoa. Ez dira kasu isolatuak, eta emakumeen eta disidenteen osasun fisiko eta psikologikoan ondorio larriak eragiten dituen indarkeria sistemiko baten parte dira. Indarkeria ugariak dira, baina erroa bakarra. Indarkeria matxistarik gabeko espazioen alde borrokan jarraitzen dugu. Baita gure mobilizazioetan ere, eta horregatik argi esan nahi dugu ez dugula inolako eraso matxistarik onartuko. Ez eta eraso arrazistarik, lesbofoborik, homofoborik, bifoborik, transfoborik eta sexu langileen aurkako erasorik. Aski da!